Orain dela urte bat, gitxi gora bera, gure lehengusina Amanda, gurekin harremanetan jarri zen, izan ere udaletxeko berdintasun sailaren barruan, baloratzen ari zirela amari omenaldi bat egiten kontatu zigun. Eta familiari galdetzen zioten, gitxi gora bera zenolako ibilbidea izan zuen amak, eta zelan ikusten genuen bere jarduna batez ere, edo musikarekin lotuta, edo irakaskuntzarekin lotuta, eta bar. Eta egia da zaila zela erabakitzen, oso polifazitikoa zelako eta arlo guztietan trebea zelako eta oso aktiboa esango genuke. Ikastola sortzerakoan, institutuan lanean, elizan laguntzen pilo bat, herri osoan. Orduan guk barneratuta genuen bere bizitzalakoa zela, eta rekonozimendua sorpresa handiz eta atsegin handiz hartu genuen, izan ere oso eskuzabala izan zelako, gauza asko egin zituen emakumeen alde, herriaren alde, eta oso pozik. Gure herri honetan, beste herri gehienetan bezala, oso nabarmena zen emakumeak ez zeudela espazio publikoan. Orduan aurreko legegintzaldian hartu genuen konpromisoa hori aldatzeko, eta hasi ginen urratsak emoten. 2021 batean Berdintasun Kontseiluak erabaki zuen prozesu parte hartzaile bat jartzea martxan, izateko Arrigorriagako herritarrek erabakitzen zutenak nortzuk merezi zuten olako omenaldia, olako aitortza publikoa, eta hortik atera ziren izen hauek. Kulturretxe honi Edurne Garaita Zelaiaren izena ipintzea, 2023an Teodosio Ortega parkea izendatu genuen, eta gaur, 2025an, Enriketa Hortalaren txanda izango da, eta kale hau izango da hemendik aurrera Enriketa Hortala kalea.